Gaur Herriondoko Korostola nauzue, Euskal Herria Bilduko zerrendaburua Hondarribiarako, politikagintzan berria, orain artean nire militantzia euskalgintza eta kulturgintzan eman dut, eta pentsatzen dut horrek lagunduko ditela zerbaitetan herriarentzako lan egiteko. Horrek batetik, eta bestetik lantaldeak bai nirekin batera hauteskundeetan aurkezten direnak, baita herrian, batzordeetan eta gainerako elkarte eta erakundeetan lanean eta lanerako prest ditugun guztiak.